Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongietorriak Marruma kulturalen podcast herri batetara. Kaixo eta ongietorriak horratzean podcastaren atzean zaudeten guztiei, eta bai ona etorri zaten guztiei. Urteroko legez, urteroko hilabeteko legez, bakizue, talde batek hartzen dugula ona, eta beraiek hobe esagutzeko asmoz, beraien musika entzuteaz gain, beraiei elkarrizketatxo bat egiten diegu, pixkat ezagutzeko beraien inguruan, pixka gehiago. Hori bai, atzo jakin berri genuen, agian telegrama itzaltzekotan daudela, epaile batek egin duen erabaki batengatik, eta ez dakigu hori egi bihurtuko den, egi bihurtu den, hilabeteak pasa diren eta ia itzuli den, ez dakigu. Baina bitartean jakizue WhatsApp talde bat WhatsApp kanal bat ireki dugula Marruma kulturalak izanekoa, eta hemen egiten ditugun gauzak jakin nahi izanez gero, bertan arpidetu, favorez, arren, besterik gabe, asteragoaz, gaur gurean, eukiko ditugu alako blues doinuak, baina euskeraz. Bip, pop, railroad, ongitorriak, txalobero bat, eta asteragoaz. Zure kuartea da, zain zauderea, zugandik alde gitiko. Gara gardua para, buia bat segunduko, denborak gozo hitiotzen. Zure atzamarre, teleportazioa, minutu oro bilatzen, topatzen, eskatzen, itxoiten, minutu oro, hau itxoiten. Alari lotzen otzera, egonetik askatzeko, aitortu, ez pentsatzeko. Zenbat korrikalare, kilometro gehituz, iesean egiaren. Zain ematen dugula, bizitzan idu laurden, ez dakigulako ez izaten, ekin gabe, egoten. Beti gaude, itxoiten, nahi genukeran, hau itzalpen. Hazten gera, edo zen egen, itxoin, ez zineko lezertan, itxoiten. Zerbaitentza, nori zuri ari guri, zerentza, ia beti bat, gaude zerbaiten nahi duru, lanpostu hobe baten zain, bezu horretxe zain. Sorpresa eder batean,
izan. Ta bitarten, oegiak, barregiten dugu, barregiten, itxoiten, bidoro, hau itxoiten badoan, itxoiten aiaz, Yeah. Apa. Eskerrik asko. Bueno, kaixo eta ongi etorri zemuz. Kaixo, Makoki ondo? Aspaldiko esan nuen, baina egia da, azkeneko astean berriro ikusi genuela elkar, baina aurretikan, la de Dios de años pasa diela. Urtetxe batu, bai. Gogoratzen zeraten nola esagutu genuen elkar? Zuta bilot? Bai. Institutotikan. Institutuan, zer erlantzekin eta Erlantze, bitzeina. bai, kuadrilla. Kuadrillako kozautu judri bai, deixente. Eta orain batean sentitukoa jende pila batez ere podcasta ikusten duena pixkatzar. Zuta biok, gogoratzen zea? Mogan bat izango zen? Eta fotologean. Eta batean jende pila bat ez dakizi hostia da fotologa. Bai. Berez, zan, Instagram antzeko zerbait, baina mugikorrik ez egoenean, edo apenas, bakarrik deitzeko balio zutenean, eta bueno, egunero igotzen genuen argazki bat, eta jendea txateatzen genuen gure artean, eta bar, eta egiten genituen. Horri matez ere jozuke bai, Ematen genion, joder. Asko. Egunero. Larun bat igande astene, Bai. Hor genukan afizio bat. Bueno, pixkat aurkeztu harko dituzu. Ni oso txarra naiz aurkezten, beraz, bakoitzari eskatuko diot beste aurkezteko. Kaixo Josu. Zer duzu? Zateko. Nortzara. Ni naiz. Ni aurkezten. Bueno, hemen dago Josu, Big Bob Railroad taldeko abeslaia, beste gauz batzun artean, ez du goi bakar egiten, bere bizitan, gauz goi egiteitu, gizonak. Eta, bueno, nik esauzet, gure historia kontatzen hasi behar da, Bai. Eka. Bueno, elkar ezagutu genuen informatika fakultatean, elkarrekin ikasi genuen, eta horre ezagutu denunek. Josu, bai. Eta orduan, bueno, hortik hasi bargea ja tiraka aritik, baina, bueno, horre ezagutu genuen, baina urte askotan, lagunak izan gara, musikatik aparte, ez? Bakoitza bere bidea eukidu, musika ingurun. Baina nola aurkeztuko zenuke? Nola aurkeztuko nuke? Big Bobeko parteido ez dela? Tipo ondilla. Tipo ondilla jatorra. Lagunen laguna. Kirolari jare, kirolari porrokatua, o buentzat nekin alderatuta oso kirolari ja. Eta abesten da hoi talentu handikoa. Hoi bai esan barretara. Venga, Josu, zureko. Aitor Ibarguren solde bila. Hau nik ezagutu nien zan, fakultateko lehenbiziko orezko matrikulatea zun tipoa. Oso azkarra. Egia izango da. Gero etorri zian beste amar. Hau zan, ni julten itzanen ikustea notak, zerrenda jartzen dituzten fakultaten da, derrepente, nor izango tipo hau, 10 bat ateuna orezko matrikula bat. Osea, nor demot izango bat, pixkanaka, derrepente, hainbeste urteren poderioz, ez hautzen duzu, eta bizkaraka elkartzen jongo ginen, hori genuen taldetxo bat, oso politia. Fakultaten lagun oso, nik fakultateko lagunak oso lagun estu dazkat, osea, oso asko disfrutatzen bereiekin, eta horre ezagutu ginen asko. Eta gero egia da, denok ibili gala musikan, eta Aitorren ditu pila bat talde, guk eukitu ezberdinak, baina gero kontzertutan eta kointziditu dugu, eta musikaria baitare oso, Aitor, eta ikerlaria, dala, baitare, esparro guztitan ondo moldatzea. Eta nik esango nuke baitare, aurkezteko dela, egunari etekin gehien ateatzen dion pertsona. Osea, honek ez du telebista eta asko ikusten edo ez, honek beti zerbait egiten du, osea, denbora aprobetxatzen du izugarri.
Boa, txabal, horri bat, karri falta zaio lazito bat. Ondo utzi dira, nena aurkezpena den tamalgarri. Egon da pentsatzen. Bai. Bitartera initzado, zesan barko dira. Bueno, ibilbide izan duzue biak musikan, talde ezberdinetan ezagutu zaituzte, baina pixkat zer egin zaituzte, Big Bob Railroad. Izen ona. Pixka trabalenguaz da, baina eske gaina ni ingelesez gaizki, orduan igual da azkeneko aldia esaten duana. Baina talde ontara iritsi aurretik, beste talde batzuetan ibili zeate, eta pixka jakiteko zuen ibilbidea gaurko puntura arte. Nora iritsi zeate ona? Musikalki. Bai. Vale. Ezikola? Bai, sí. Ez, nik lagun arten, egia da eukietela sorte handia, ez bakarrikan fakultaten, lagun asko zian musikarik, eta baita ere kuadrilla batekin hasi nintzen ateatzen nire 17-18 urtekin, eta han ere desente musikari asko zeuden, eta ekin lehenbizi sortu genuen talde bat, erdi funky, erdi metal, erdi horlako gauza egiten hasi dituna, zer ez jenin. Eta duela hilabete gutxi hemen izan genuen Patxus. Eta berak bai kontatu zigun, jenin inguruan. Bai. Hor, azte ginen gure pinito egiten, eta, friki batzu ginen, eta zehatzen ginean, jendeak orduan talde asko zen, punki asko jote zuenak, o rollo heavy bat, o metal klasikote, baina guk, venga, funky pixkan nahi diogun astu, eta horrelako gauzakin sartu ginen, abenturatu ginen, eta hori talde bat, hori, 20 urterekin. Eta gero urte askotan ibili nintzen, beste talde batekin izena zula oraindik, eta hori egiten genuen zezerrokeroagoa, eta guain egiten ditut, Big Bob Railroads gain, ibiltzen naiz, Red Hot Chili Peppersen bertsiok egiten. Nola esaten zu? Big Bob Railroads gain. Daukat beste taldea da Chili Pipar, eta egiten ditugu bertsiok Red Hot Chili Peppersenak. Hoi, ematen du gehiago ondo pasatzeko eta, ez? Bai. Dena dia ondo pasatzeko egia esan, beste helburu askoik ez dauzkagu. Guk ere, nahi duguna guretzako oso dana da, astero gelditzia eta erlazioa ere mantentzen dugu horrela, eta hitzeite dugu gure gauzetaz, eta de paso joite dugu pixkat horru betez. Zeren zuek lehenengo Big Bob Railroad, grabaketa aurretik urteak zen ematen ensaiotzen, eta jolasten esan marko nuke, musikan zuek bakarrik. Bai. Gugerozkan taldek, baina gero Aitorrek nahi zuen zerbait akustikoa egin, eta bea gitarrakin eta izan desente gauzak eta teatzen, eta esantzun, nahi den zerbait egin horrelakoa, baina jarri zuen hola modu iriki baten, edo zeinek nahi zuen parte hartu, eta nik ikusi nun hori publikatu zula zerbait Facebooken ez dakitzan edo hola, eta esan, Aitor, gelituko gagun baten. Eta hasi zan, bilok gitarra jotzen, ni gitarra jotzen nun, eta jotzen dut desastre, orduan beha pazientzia zeukan egirakosten, baino gero ja... Agortu izan. Ez zilezkoa zen, nik enun praktikatzen beharaina, orduan hasi ginean pixkanaka, igual hemen perkusio pixka bat, eta ikusi genuen, perkusioekin geixio moldatzen ginela, bezikizio betetzen gendula, eta hor hasi ginean esaten, igual berzioz gain, hasi gaitezke gure abestik egiten, eta bueno, eta pare bat, urte beten, urte terdinola, atea genitzen abesti batzuk, eta grabatu, eta hasi ginean kontzertu eta jotzen. Zeuaitzeren, esan dezu berak asko praktikatzen zula, eta jakin da, nondik datorren, eta egiten zuen musika, erabat ezberdina da orain egiten duena, beraz, Aitor, mesedez, zure musika ibilbidea, pixka englobatu daitezke denak soinu batean. Nik, txiki-txikitan, solfeo ratoi apuntatu ninduten, txistua jotzen, no? Jende gutxi dagi, nik endekin. Ez, hoi dakizu, hoi ateazu gaur. Eta eukindun bolara bat hor, ezakit, 12 urte arte, pixkate honitzen, kalea eta berren nu txistuakin, kale jerakitea, eta ez nagan oso guztoko. Eta orduan horrutzin nun, eta geho, ustet, 14 urte nakanean, ontzan Green Day of Springekin, boom hori Kaliforniako punkakin, eta estatu batuekin, hor pixka eta afizionatu nintzen, eta orduan, gitarra klase hartu nahitun, nahiak kriterio honakin esan zian, txistu da joez bazu, ez du gitarra joko, ez du joko, klaseak ez pagatuko. Eta orduan, amaek, suposatet erdinan zerbait intzula, eta orduan junditzen urte bete zola klaseta, eta geho hortik, lehenengo taldia sortu nun, hemen Donostiko laun batzukin, Uncover the Fake, jarko rol eskula iten genuna, eta garai hortan ja hasi ginen pixka, Mogambo zapaldugun genuen lehenengo aldiz, eta gero Mogambo nibili naiz, oin dela urte batzuk arte.
Mogambo zapaldu zenuten eta hortik anezin eta atera. Ni harta joten nintzen guztietan, orzo deten taldetxo berdina. Oida. Beti zarata entzuten, zapatilla. Mogamboko kolektiboan ona ez urte asko, bai taldekin, da geho kontzertuak antolatzen, atian kobratzen, sukaldatzen ikasi nuen, adibidez. Taldetako afaia egiten, da ez... Hor izan dira, eta gero Mogambon talde ezberdinak izan ditu, Cover the Freakenekin hasi ginen, geho Noa 1084, eta hortik Trigger Travis, eta gero izan da agian urte gehien. Eta zeon beste bat, zela Mogambo, Leskur, Star, no seke betxez. Bai, izan, Mogamboko kolektibokoak urte bukaerako kontzertuan bertxilloak egiten genitun, eta, bueno, txaranga ditzen ginen, hardcore txaranga, hor, bertxilloak egiten genituna, baina, bueno. Azkenean Trigger Travis izango zen talde luzten, ibelbide luzten da izan deguna. Bai, gainean abeslari ezberdinak izan ditu. Ze zaila den talde bat, batean abeslaria galdu eta juten danean, aldatzen danean, abeslaria, aguantatzea... aldatu gen, azkenean, bueno, euki genuen bolara bat, jarraitu genuen, nola gainontzeko partaideak jarraitu genuen, erabaki genuen, aldaketa itea, baina, bueno. Kamiseta genituen, horrean zintzen aldatu, zaldi martzian. No, baina, kuriosa egite zaitze, abeslariak oso ezberdinak ziren. Bai, egite, gotaz guztiz aldatu genuen, baina, bueno, hoi gutxi gora bera nire ibilbidea, eta gero Josukin, egia esan ezak, oso argi nola sortu zena, hasi ginen jotzen pixkanaka, ni neraldetik akustikoak eginen, uste eta ziren Eric Claptonen plagedeko gauza akustikotan nik nintzen oso jaioa, ez duen gehiagi zautzen, hortik hasi ginen tirekein, eta ni bentsat slaidan eta soinuoi besti pare bat zituzten, eta netzat izan zen pixka eta itzaki esatea, hau gustatuko litzaidake hau jotzen ikastia, eta gero ezaki nola, bukatu genuen, nik hau erosin, ez dakit, ez da zeatik, baina... Gero sartuko geha bertan. Que txollo, me cago. Bueno, a ver, kontzertua hasi ezue, itxoiten bezalako abesti batekin, ez arraroa da. Itxoitenekin hastea. Itxoitenekin jen pixka berandu hasi gira, baina. Eta, bueno, urrengo abesti, ez dakit esplikatu nahi dituzuen abestiak, edo... Bueno, ez dakit. Gure abestik aurrekoa itxeiten da aurreko diskan eta lehenbiziko abestia, eta da oso gure soinua asko deskribatzen duen abesti bat. Horregatik esan genuen, hau aproposa da honekin astea, ze pixka bat gure abestik entzuten ezun baldin baditu norbaitek, hau da estilo oso identifikagarri bat, oso beti beltzeta, oso perkusio markatu ba, eta, bueno, hoxe da guk egiten duguna eta horregatikan. Eta, bueno, aukeratu dugu guztien artetikan, pixka gehien gustatzen ditzaiguna, hasteko eta forteo jotzeko. Eri gustatzen zitzaiana, deskribatu zenian esaldi baten, zala gauzak egitea itxoin ordez egiten hastea, eta bultzatze horri, ez? Hori ulertu nizun. Eta pentsatzea zenbat denbora pasatzen dugun gure bizitzan, hori. Gauzai itxoiten, beti, zenbat, galdu, pentsatzen hortan, egingo dezun hortan, edo ez egiten izan hortan, edo egingo zenuken hortan, beti, esperon. Hori kaspen badau. Bera, hemen ez gara hoberenak, baina hemen gaude egiten hasi ginelako. Bueno, urrengo abestiarekin pasako gea, zein daukezue? Landare. Landare. Ez esango landare o, Landare O da bestia. Gerratzen da, landare birakaria, baina mozteko O jarri genuen, eta O gelitu da. Venga, aurrera. Hortxe da, hori da gure bestia. Landare O. Zeruan ez da ezer Odei ertzearekin nahazten
ditu da bapaten. Oh, Ordoa. Oh, bardoa. Urrura. Putreak ere ez dira mugitzen, nekoa odolik etzai gelditzen. Barneko jukez ez beste zer eseldu amaitu deusez. Tardoa. Bardoa. Urrura. Landare. Birakaria. Utzea, galtzea, uzea, amaitzea, Ze ona. Bueno, kontatu zenidatenez, abesti hau paisaia bat deskribatzen du, eta ez dakit landare birakaria dien, desertuetan ibiltzen dien... Gukola deskribatu gerun, ez omen dauka izen hoi, baino landare, buelta kadabilen landare hoi. Pues landare birakaria. Big Lebowskiko hasieran ikusten da... Bai, paisaia desertiko, bero, geldo, bat oso argitsua. Eta putreak. Eta putreak, eta desesperazio, puntxu hoi, oso western asko ikusitxo. Gehiegi igual. Gure lehenbiziko abesti izan zen gaina. Bale, noiz idatzi zen utena? Hau ja urte modu bat. Mila masei izan zen lehenengo grabaketa usteet? Gu baino gehiago, iso bai. Hoi jartzen bago. Bandcampen jartzen. Hoi jartzen bago, bai. Nik esan gau nuke, abesti hau atera. Zortzi bat urte eukiko jo. Zortzi, ez gehiago. Zortzi zan golitzarek amasei? Bai, amar urte. Lehenengo abesti izan zen, baina uste, lehenengo rifa horregatik errepikatzen dezen du, hostia. Eharra gehatu arrifa, eta guztien zegoetik jotzea. Bolatzen du pila bate. Bai, hain gustatzen zaigu ez da esatia, jode. Orain dik gustatzen zaigu, hori da klabea, Bai, hondik guztua jotze, eske beste batzuk esatezu ez hau ez. Hasierako batzuk, bai, gehatu ja hor lurrazpian, Ondo. Zuentzako, hau da galdera bat, desegin, kendu nula repertoriotik, ze musikari askori galdetzen nien, haber irudikatzen zuten
irudiren bat, kuadroren bat, sekuentziren bat, musika abestu bitartean edo egin bitartean. Zuei pasatzen zaizue? Irudikatzen, imaginatzen dituzue paisaiak edo, hau jo bitartean? Bai. Eta atera bitartean, ideia, kontzeptua, ezakit, azkenean klitxe asko daude musikan honen inguruan, ez? Eta adibidez gero joko dugu uste, turrengo dela, denbora ez da gelditzen ere, pantanoa, eta holako ideiak, batzutan ideia horietatik hasi dira pixka, eta hasi tiraka, zerbait ilunan edugu, zingira munduko zeo zer, izan nik behintzat... eske guk ez daukagu, badaude talde batzuk musikakoak, behituena, igual musika beltzen da, zerbait errebindikatzeko, edo, kutsu, dena politikoa, baina kutsu politiko oso markatu dokan zerbait, edo ez dakit horrabiatik abesten duten taldeak, edo zerbait ederra egin nahian, nik uste guk ez dugu blues mundua izugarria ezagutzen, baina bai blues munduko paisaia horiek irudikatzen ditugu askotan, nondik dator bluesa, esklabuen mundu hortatikan, mundu, ez dakit, paisaia horiek imaginatzen ditugu pixkat, bai entzuten degunean musika, eta horren sortzeakoan ere saiatzen gea, horrekin bat egiten, ez eta gu oso urruti egon hortikan, saiatzen gea sentsazio horrekin bat egiten. Nik usten dugu guk ere hemen musika hori ez da hain ohikoa, eta orduan asko ikusi dugu filmetan, slaidan soinu hau banda sonora askotan egiten da, eta asko desertuan, entziletan, eta nahi behintzat hori gogorazte dite asko. Klitxeak dira, eta askotan ikusi dugu, baina... Beti dago hori, edo desertu irudia, edo road movie bat. Balio dezake. Baina hori izan nuen dudetako bat, soinu horiek erabili dituzuen gaur egungo paisaiak, hemengo paisaiak irudikatzeko, edo zuek transportatzen zeaten horko fikzio bat, edo horko historia bat kontatzeko. Gu jungea horrea, baina egila da, hori duela gutxi gintzuten galdera bat, zer pentsatzen nahi ginen sortzen genuen bitartean, zer nahi genuen espresatuta, eta esatezigun pertsonatek, behak ezagutuzula delta, Mississippi inguru guztia ezagutuzula, eta esatezigun, zuek ez daukazu zerbait, benetan hemengoa, zuena, nahi dezuena irudikatu musika honekin batea, eta ez dakit, ateako litzaidaken gauza berdina. Baina, interesgarri litzatekela baita ere, gure inguruko paisaiak ere bai sartzea hor, Baina, guain dikan, gure pendiente dakaun zerbaitera, guain dikan ez dugu asko, ez geha hortan sartu. Ez da berdina Mississippin bera deskribatzea paisaia bat edo urumean bera. Ez dugu irudi berdina, gainean soinu horiekin egia da, hori pixkat desertua, beroa, kilkerrak, zakit horrelako, hainbeste pelikulatan ikusi dugula, transportatzen gaitula ara, hitzik izango ez balute bezala. Berdin imaginatzen gara bertan, eta ez, hemengo paisaia berdeak, eta ez? Baina igual da tabarra ematea besteik ez, Junbarko gea Almeria, grabatzen zituzten, western guztik bertan, area junbarko gea. Bueno, bluesak eta folk estatu batuarrak edo, hori badu bere presentzia hori edo bere indar hori, eta egontzan momentu bat esan zenutena, ni probatu nahi, leheno esan dezu pixkat, experimentatu ziritsi zinetela ona, baina ezakit egontzan momentu bat, probatu dugu hau, gustatzen zaigu guazen bendikan. Pixka bilakara izan zen ikuste, eta hasieran ere guk, blues esango genuen zeurazki aldatzeko, ez? Zabintza esan guztiz aldatzea orain arteko jo izan duna, eta bluesa entzun genuen, arazo da, blues asko entzuteana dela, Chicago blues oso rockeroagoa, eta bigea. Bigea, eta ziren hasi ginen, eta horako zere joteko nahiko utxa zeon, ez da nahiko tamalgarria. Eta azke gure beste erakartzen ez da, nik uste hasi ginenen pixka bat, aitorre batez ere, hasi zen gehiago, musika gehiago jotzen, gehiago ezagutzen, eta riff gehiago da, eta zen, ikusiet abesti hau zaharra, ikusiet akustikoa hori zaharra,
eta ordun pixkanaka hasi ginen afizionatzen musika estilo genuen horretara. oso oinarriko hasierako grabaketak etziala diskak bere, norbait juten zen, grabatzen zituen Zenekoak. plantaketan, norbait baseola ondo jotzen zula, eta grabatzen zioten, eta grabaketa dira oso zikina, geho, genuen, hasieran referente bezala Soundhouse izan zen, entzuten bazute, oso kurioso da, eukizitun urte batzuk jotzen, gero desagertu zen mapatik urte askoz, gero erreskatatu zuten zeola beste estatu batian, eta etzula jotzen ere, eta zakat nahiko bizitza Zaila. Bai. eta grabaketak entzuten ere, entzute ituzu, eta grabaketatik batek bestea bueltako purua ezberdinak gutzako oso arrarua da, ez gaur egungo musika eta mainstreamean gehiena, dena oso egituratua dago. Eta hor ikusi genuen nahiko dena tipo bat bakarrik, eta nola lortzen zuen dena betetzea ala modu ustez. Orduan hortik hasi ginen pixka tiraka, eta hoi izan zen hasierako referentea. Gero bai izan dela, hoi hartu dugu eta nahi izan dugu nahi dugu. Dena hartu dugu, purista bat edortzen bada, gurutze bat jarriko dugu gainean, arrazoiakin, baina... Oso zaila da purista izatea. Orduan, hoberena da, bira, ez gea puristak, hau hartzen dugu, eta egiten dugu, eta hor ja... Gaina bestea zin dugu bin, osea, bestea da, hain autentikoa ikuste jesu, nola teatzen zaien, nola beste, da, flamenko jotzen duten pertsona bezala, ez da, teatzen zaie, bizi dute hori, ez da, beraien zainetan egongo bali bezala zerbait, guk hori ezin dugu bizi, ez gaude hor ja sentimendua dago, guk iten deguna da hori hartu eta gure egin eta gure egiteko erabat moldatu behar dugu desegin eta gerrero sortu horrekin. Eta ematen du oraindik ere bai simur batzu falta zaizkigula. Bueno, demoa gauza da, iritsiko ja. Ez baina, esatet, bluesan eta horrela daude gero sartuko beha ordan, baina gizon, eta emakume baina arrugatuak eta esperientzia handikoak eta drama pila dauzkatenak. Eta leheno esan dezu bezala, desagertu zan Soundhouse, uste zala, orduan hori zan bere lanbidea zalako eta beste lanbide bat lortu zutenean eta musika afuera. Zan pa sobrevivir. Egunean bizi zan jendia zan. Parkatu? Egunean bizi zan jendia zan. Ez zukaten planik, ez zukaten ezer. Jendia, gaur festa bat montatuko dugu, festa montatuko dugu. Eta bihar ikusiko du zeitzen dugu. Aldu zuten egitza zuntan. Eta taldearen izena nondi dator? Hor usteet, hasi ginela, izena jartzen, nahi beti drama bat iruditzen taldetan. Aztenga izena botatzen dena nahiko txarra dira. Eta aztentzea, eta azkenean gehatzen zea hain txarra ezenakin. Bostea iristen bada baten bat, honekin. Ez da asmatu genuen. Eta hasi ginen orduan, bai blues... abeslari famatu asko beti da, Big Bill Bronzit, beti zeuden, eta orduan, ezakizeatik trenbidiana sartu zitzaigun buruan, ezakizeatik. Trena zen nahi zenun zuk ez da zen nik? Trena zerbait eto zen. Agian unibertsitatea beti topoan joten ditu, eta hori buruan lakatu handik. Eta eta olako zerbait eta ziren denan azten. Big Bob, eta Railroad, porque trenak zeuden. Bueno, ez dakigu oso ondo, ni ja enez gai esplikatzeko ja benetan nondik etorri izan, baina hola galitu zan. Hola gatu zen, bai. Modernuak esango zute, brainstorming bat ingen dula guk ez guazi ginen gauza egiten hola zentzu dabe, eta azken esan genuen, bueno, hau zau, eski. Hola galituko, eta punto. Eta ematen du Big Bob dela hartza. Bai, hoi da, azkenian, ez dakit horrekin hartzakin hasi ginen, eta azkenian, hoi bai dela, nik konturatu gabe indun, baina hasi ginen jotzen deskribapen bat, ez? Beti jartzezu deskribapena proiektuana, taldiana, eta ni jarri nuen Josu eta Aitor, eta ez nun, abizen ni jarri, nik ez nion garrantzilik eman nor ginen guri, proiektu. Eta gero, erabili genuen hartzen, alter ego edo pertsonai gu ez agertzeko, gutzat, ikuste dizu argazkitan, maskarakin gaude, gu ez gera garrantzitsua, ez, proiektuanetan. Pizka saiatu geha, hoi izatea, proiektuan inisla da, hartza da. Eta beti diska bakoitzen, hartzari zeo zer gertatzen zaio, baitu abesti batutan ere hartza dela pixia protagonista, gauza gertatzen zaizkio, izan da pixat guretzako... Daukagu pertsonaia fiktizio bat, osea, dala hartz bat, estatu batuko hegoaldekoa, osea, bizidena, zingira baten ondon. Horako ideia bat montatu dugu gure burun, eta hola ez gara argazkitan guatatzen. Etzakila. Esate, venga, zingo dugu, abeste egingo ditugu, bere
bere ahotik ateako balia bezala, noiz patxe, ez da? Jazta, pertsonaje bat montatu dugu hor, eta hori, hartz bat, bizi dela irian, edo iriaren kontra, bueno, pixka bat, irudikatzeko zenbait ideia, dauzkaguna guk burun, ez dakit, irien gehiagizko hori, ez dakit, pixka olako gauza batzuk, ez dakit, komplikatu ite ez esplikatzea, baina ez dakit, nahi ditugun gauza guzti horiek erreibindikatzeko modukoak izango leakena jartzen ditugu hartzaren ahotikan, esango bagenitu bezala. Ez dakit, olako pertsonei bat inventatu. Orain arte ez dut imaginatu Big Pop abeslari bezala, edo, bueno, zuei letrak idatziko balizuete bezala, baina egingo dugu txipaldaketa hori. Hala ere, esate zuen kaputxatua eta bar, baina pandemia inguruan grabatu zen dituzten ez dakitzen bat bideo... Bai, aspertuan egon. Ez dakitzen bat bideo, desente, ez dakitzen bat dien. Bai, hor hautxin genuen gure kodea eta atea ginen. Bai, desente. Noa, jartzen dute, grabaketak daukatzen bat... Bai, jarri, curfew, zen daiteke da toke deke da. Vale. Curfew sessions. Bai. Sortak hau gero ikusi zute, logoak eta hoi, zengo bestela gero diseinatzaia eta hoi, baina estetikoki ere hartzarena eta estatu batuetako irudi guzti horiekin egia esan jokua ematen du, edo bideotan ere hartza basartzia, beti... A ver, hain guapo dago zuen logoa, gainean interneten lortu ezin daitekena, eskatu nizuela kartela iteko, ze ikusten duen... Ez da nahi taina, Bakarrik hartzaren aurpegia lortu daiteke. Baina ez logoa osorik. Igual orain gure kartelekin ez dakit. Baina ordu arte ezin nuen lortzen. Big Bob Railroad bezala ez. Ez da naita izan, Ondo dago. bakarrik. Eta ikusi nunean esan, aizu logoa pasatzerik bai, eski kartela egina dago. Jarri nion fondo bat eta baina super guapa dago. Bueno, pandemia esan dut, eta hurrengo abestia usted erlazionaturik dagoela. Zein da? Denbora ez da gelditzen. Venga, ba. Hitzaldu ahaztu ezentzu hitzaldu ahaztu betiko zalantzak nituen honetan jarraitu ala egin alde maiten itxuna gehi ozaindu unea aprobetxatu baina tximista bate behar zela dena zen isildu Kexatu, sufritu, ahaztu denbora ez da gelditzen ezin atzerakoan zugana horbildu nahi dut
sufritu ahaztu. Denbora ez da gelditzen ezin atzerakoa, zugana hurbildu nahi dut. Denbora ez da gelditzen ezin atzerakoa, zugana hurbildu nahi dut. Denbora ez da gelditzen ezin atzerakoa, zugana hurbildu nahi dut. Eskerrik asko. Bueno, pandemia garaian inspiratutako abestia. Ez dakit dramak edo inspiratzen zaituztete, normalean bluesean eta kontatzeia dramak eta horrelakoak, baina zuen nondi jasotzen duzu inspirazioa? Izan daiteke edo zer gauza. Hemen oso argi zeon. Ginen momentu baten nahiko iluna zala, ezin egon askokin, etzenekila zer gertatzen nahi izan, eta etzenekila noiz arte izango zen. Orduan, denboraren pertzepzioa erabat aldatzen zen. Eta nahi zeruna zen azkenean jendearekin egon, eta zerbait gertatu zedila, aldatu zedila, eta ezin egon hori islatzen saiatu ginen abestioren bitartez. Eta izan zeate gutxienetakoak, bueno, batxot eta batzuk salbu, pandemia garai haietan inspiratu zirela gutxienez zerbait egiteko. Talde piatek esaten zuten, zindet. Bestatzu liburuk eta guztira idatzi zituzten osuak eta holako gauzak. Badago jendia taltzen. Guk ez gero nola sortu askore momentuan, baino horrek utzi zigun poso bat o zerbait pixkat kanporatu behartzana. Gerora sortutako abestia izan zen. Bai, ondoren egin genuen. Bai, bukaera parte, bai. Eginea pentsatzen, baina... Bai, pandemia garaian neon ditzen gaina, bueno, klase batzuk hartzen, eta atzamarrekin jotzen gitarra ikasten, teknika horiek, eta aprobetxatzen dut, hau izan zen, izan duke lehenengo rifa sortu nula nik pixat atzamarrekin jotzen, eta... Eta hor, denboa banakan, abestia sortzeko, beste iketzen. Hor diska hoi dala, hau da, swamp estilo hoi dala oso iluna, oso zingirako blues hoi, eta hori hasi ginen egiten, hori genuen justo horixe, pandemin ondoren. Eta hor grabatu genitxun, lauzpa bosta besti, eta gehienak bai da diela justo ondoren, ez da? Eta orduan bai daukatela kutsu oso ilun bat, oso... Aprobetxatu gendu pixia, ezakit inspirazio izan zen, o gere diska bakoitzen saiatzen gea, bi gea, orduan abesti guztia berdinak ez izateko, ez da errexea. Saiatzen gea, grabaketa berria inbar degunean, zerbait ez, ideia berrin bat, opixat aldentzeko ez, abestiak ez izateko aurrekoan oso antzekoak. Orduan batzutan bai sartzen degula, bani Josuri izan nion, honekin, igual zerbait ilunagoa, aprobetxatu zau, eta zingire ideia erekin, da pixat hor amu bezala ez jartzeko, eta gero gila da, itxoiten gure abesti klasikoa. Paradigmatiko moduko izan nik uste lehenagotikan geneukala, eta hau, baina hau bai jatea zela ondoren. Orduan, saiatzen geha pixat ere horrelako imagin bat hartzen, zer berria bintzat, grabaketa. Guk asko tardatze dugu abesti bat egiten asko. Eta ia beti izaten da musikalen bizi eta bukaeran letra eta orduan, baita ere, segunda nola zabenzu, zure pertsona geha eta norberak gertatzen zaionan inguruko zerbait kontatu nahi du batzutan, bestatuta igual zein inventau nahi du, baina aprobetxatzen dugu buruan zer daukagun momentu hortan, nik hor, adibidez, besti honetarako justo hori neukan buruan, hori ikartzen zian burura bai, berak igualetzun ideia hori sortu zunean, ze beak iten zituen igual melodia gehienak, riff gehienak, baina nik hori entzuten unean, niri hori sorrarazten zian, hori gogorarazten zian, orduan, sentsazio, elkartruke bat egoten da hor, eta pixkanaka sortzen goaz. Letra guztiak zuk egite dituzu? Denak ez. Denak aintzanek egiten ditu batzuk, nire bikotek egiten ditu batzuk, hortarako... Hona behiratu ezu? Ba. Igual gero galdetzen diogu zerbait. Berak beste gaitasun badauka gauzak sortzerako garaian, eta, batzutan aprobetxatzen nahi sortaz. Saiatzen nahiz ez gehiagia aprobetxatzen,
baina batzutan aprobetxatzen naiz. Eta eskatzen diota izu, ze okurtza izu honekin da. Aha. Ez dakit, eta letrak autobiografikoak dira, pandemiarena esan daiteke pixkat baiet, inspiratuta edo? Horrek bai dauka sentsazio batekin, nire barnen neukan sentsazio batekin lotu nuna bestia, baina nik desertuan enaiz sekula egon, eta lehenbiziko bestia zan, irudi edo sentsazio bat ekartzen zidan, irudi saiatzen ditzen deskribatzen abesti batekin. Orduan, beti ez dago abia puntu berdina. Abesti egiten dira, improvisatzen goaz. Eta, hasten dezu abesti bat jakinda zerri inguruan abestu nahi dezun, edo behin zoazela, ostras, eta batean jute eta itzu beste alde batetatik historia. Uste, rifa entzuten eta, honek ekartze gehiago motor baten soinua, edo bidaia bat, edo lako zerbait irudikatzen dut hau entzuten detenean, eta igual ideia hori hartzen, eta hortikan abiatuta, igual letra txukun batetzen batzutan, ez funtzionatzen. Batzutan, era bat aldatu badet, eta beste nun betetikan jo badet, eta baina azkenean guk letra idi ematen diegu bere garrantzia, baina ikuste ritmikan eta musikaren indar kolpe hoietan oinarritzen gala abestiak egiteko. Osa, soinu bat bilatzen dugu gehiago, ideia konkretu bat edo mezu konkretu bat kontatzea baino gehiago. Bueno, jazke sorkuntza prozesuetara ematen du gerturatzen ari gerala, nola lan egiten zu, ez dakit ematen du berak riffak sortu eta bertze inspiratzen zaituen, edo noizbait esertzen zeate egingo dugu honen inguruan abeste, nola, zer? Nola egiten zuelan? Denbora aprobetxatzen duna bea izatea. Normalian nik, riffak atatzen dut, etxean niten dut rimak eta hola dena montatzen. Hasieran bai zailago egiten zaiala, geho grabaketakin ja argiago da katere perkusia, oso perkusio prekario bat ditxe, baina mitzat ideia. Gero Josuri erakuste jot, eta gero lokalian batzutan nahiko antzeko behatzea, eta beste batzutan guztiz aldatzen dugu. Nik gertan zaiona da, riff berdina, lau aldiz inezkio esate, kaka baina, gero. Josu sartzen baino, ahotsa zerbait pixka ritmikoagoa, edo moldatzen doa, asko iten dugu adibidez riff berdina, eta Josuren ahotsa doa evoluzionatzen, ez? Eta orduan batzutan esateko, lau, sartu sortzi, joko emate joalako, ez? Orduan nik hasieran ideia zirriborroa eramate, eta geroan bueltaka ibiltzen ga. Abesti askok funtzionatuko luek ahotsik gabe ere bai. Osea, beak ja montatzen ditu abesti batzuk, non riffak eta dauzkan aldaketa guztik, variazio guztik, ematen dioten ja indar bat abestiei, baina gero egiten duguna da, bion artean saiatu hobetzen edo gehiagotzen, bion artean zerbait osoagoa sortzen. Ja, bi gauden, ez dugu bakarrikan behar utziko, ja. Ahotsik egongo ez balit, notatzen da gehiago soinu banda bat ezala. Piskat komplemento pelikula baten atzean edo desertu edo horrelako batzuetan entzuteko zerbait bezala. Zakita inan besti bezala, baina faltan botako zintuztegu. Gai Josu. Bai. Bueno. Segun zeinetan, Eta riff horiek eramaten dituzunean, grabatu eta eramaten dituzu edo gitarrakin zoaz eta erakusten dizkiozu? Ez grabatu egiten dezat, nik ere adibidez orain atzamarregin hasi nahi jotzen, ez nahi hainona, etxean praktikatun barret. Orduan, azten nahi zateatzen, grabatu eta esastutzeko, eta horrengo gunean joa, da agian berriz jotze, eta esate jodea, hola hobeto, edo orduan grabatzet, duen arrazoi horregatik, askotan esastutzeko. Eta pixean montatze, eta batzutan ere egun batetik bestea berri zentzun, eta esan, etzan hain ideia ona, nire buruan atzo hau kriston rifa zan, eta orduan pixat nik ere entzuteko eta ikusteko ere jotzeko gain naizen, edo nondak nabile. Hori sortzaile guztiei pasatzen zaie. Atzo gauean, zan guapísimo eta orain. Eta ala ere, zertzea, horitakoa dauzkan ordenagailuak ezakitzen bajiga riff. Ez. Ez gutxi, saiatzen daizen dian pixat, eta askotan desegiten badet burratu iten, ez da... Ez detiten, berreskuratuko eta oin dela 4 urteko horri, ez, atea ez bada, ez atea, ez. Osondo. Urrengo abestia bertxio bada. Sí, bada. Going down to the river. Going down to the river. Baina
letrakin ez ginen asko gelditu, zertaz. Nik ikasi dut, Egin dugu meta podcast pixka bat. Ez izan. Nire etxeko lanak egin behar izan dituen. Bai. Eta kontatu zen daten paisaia baten egintzekoa zela, Mississippin behera eta... Hori uste gehiago zara Highway 61. Vale. Baina hau egia da, hori, eski azkenean dauzka ideia pila bat botatzen ditu, baina pertsona batekin dauka hor zerbait, eta ez dakit. Hauek denak izaten dira abesti gehienak, maitasun kontuk, zenba sufritzen ari naiz, gaizkinago, zer gertatzen naiz, hori guztia islatzete, baina abestia soinua gustatu ditzaigun asko. Claro. Eta nik lotzea eta asko, momentu baten ikusi nun pelikula bat bluesaren ingurukoa, Scorsesena, eta datetzen lehenbiziko bluesa zein zan. Eta zan, de flauta y tambor. Zaten zuen da, txirula eta tambor batekin, da lehenbiziko bluesa bezala katalogatzen da, zerbait oso afrikarra. Eta hor, gaina zila hori, tambor honekin joko deu, eta pixka bat, soinu hoi, izaten da oso basiko, ez dela bestia, da oso gordina. Ez dakit, eta gustatu ditzaigun, eta gelituin da. Etxeko lanetan begiratu nun zer abesten zuen. Bueno, nor zan? Mississippi Fred McDowell. Eta bere abestian esaten zuen Mississippien beranua, eta eskubitara jungo naiz, eta jainkoa mesedez iritsen adila, ze emakume bazain daukat, eta amaitasuna, eta mesedez jainkoa esaten du 30.000 aldiz. Hori da, mama eta esaten duten bezala, lord esate, betetzeko ere, bai, hori edia... Baina, bueno, mundul, lord zuen bertsio hori entzungo dugu, eta aurrera. Honey, don't you wanna go?
Ahotsa ere bai bazuen hor filtro bat. Bai. Zaharkitua. Ez dekendu oso radio dauka, jarrita. Enlatatu hau bezala. Lata, iluna, bai, una pixka bat gaizki entzuten den zea bita. Aprobetxatzen, bai, eta agudine bali baitut, gelitzen da, momento. Toka hor, brillo bat. Berezia, Horrela hau. zeikusik anzauka. Garbiago, beroagoa. Berogo. Gertu. Gaina reberrakin emateu, ze hotxa bakago tiona. Lehi moskatzen hau pixka bat. Ez dago lako dituta ez da ere. Baina, bueno, bertsio bat zan hau, eta jakin nahi nuke, zer izan behar du abesti bat versionatua izateko Big Ball Railroad ekatik. Zarra, ez? Normalien hartzen. oso zarra. Hoi fijo? Bueno, behin inditugu berri goke bai. Brother Degenak eta hola, momentu baten onginan, baina bai, normalien zarra. Grabaketa izateko, hartu txugu oinarriko Soundhousena, Black Mama horratu genuen, eta gero Highway 61 eta hau, Mississippi Freak McDowell helena. Normalean oso oinarrik, gustatzen zaigu ja zerbait dieten egula oso oinarrikoa, eta zemouz moldatzen gean gaina oso basikoak izate ja, atzegu bakarrik gitarra eta oso perkusio gutxikin, eta kapaz gean izaten dira bai oso simpleak bezala, ez? Ez diala bosei taldeko... Bai, simple da jotzea gero. Ateatzea zerbait, hori izatea komplikatu, porque hartzen duzu partitura, da ona, ez duzu eta guain, nola ike dugu, porque ez dauka egitura on bat, ez dago ezer karratu, dena da aldatzen dihua, ez du ezer... Ez dakigu nola atera batzutan. Eta bideoak ere, ez dakit erresa den partitura lortzen, baina bideoak dira hain zaharrak, definizio bat lortzeko ere bai. Letrak ere aurkitzen dituzu ezberdinak. Abesti berdinaren letra ezberdin, bersio ezberdina daude. Orduan, ez dakizu, zein hartuko da, hau hartzezu, gero kontuatzen zea beste batzkok indiutenien bersioa beste bat hartu duela, hola ibiltzen, ja. Esatea, eta gitarra aldetik sortia bakazu, baina guk hartu txugu oso hauza frikiak, norbait esateko, Muddy Watersenak egote jende asko bertsioa jotzen, da interneten behak igodula, eta hor ikusi zakezu ze jotzen. Oinarrezko hauetan guk hartu txugunak, habilidad libre pixkator ikustia, agian norbait jotze du etxian, baina zatitxo bat bakarrik, eta hortik hasi nibentzak gitarrakin komedi gehiago, baina bueno, lortzen dugu, ala nola iten dugu. Aldeuna ite dugu eta listo. Eta hotxak eta rollok eta nola iten dituzten, da noiz sartzen digan, da noiz ez, eta orduan guk arauak hartu bat jau. Asko bere egituguna, jota abestu aldi beren, nedunien sartzea, nedunien ez, nola ingo deu, bateratu inbehar deu, eta gukin behar deu, gure partitura gukin behar deu, bai. Eta versionatzeko esate dio, zutako bat iristen da besteari esaten, entzun hau ze gustatzen zait eta versionatu nahi nuke. Bai. Horrela izan zen. Eta azkeneko grabaketan goindauntu derri berrau, ni justo, riff bat, eskolak hartu nitunean klaseak ematizkiaten dian, jogen un riff bat onena, eta asko gustatu zitzaian rollua, baina oso iluna, zala blues klasiko bat, eta pixka zen dien juzu. Hau, egin daiteke, ezaki gustoko duzun, eta... Gero proba ingenu, eta proba inondonen esatezu, gelditzen da. Hau gelditzen da, eta bestela, beste bat. Eta listo. Eta versionatuko zenukete blues ez den abesti bat blueseran? Hortantzea balin bat zaigu aukera, o ikuste balin badegu zerbait alkoholitzaken egin, klaro. Ni ideia hori eukide, baina goiagotan, baina gero... Egin behar da. Baina, izan dezu gogoa, abestiren bat... Itzun ditut melodia batzuk, irutu zezkitenak, hau blues estilo baten, erra izango zan, badauzka hor akorde batzuk, oso ilunak, oso alkoholiakenak sartu, behin baina goioetan pentsatu izan dut, oantxe bertan ez zaitu tortzen. Jakin nahi nuna. Baina behin baina goioetan, eki ditut, sentsazio horiek de, abesti hau, alkoholitzak, guk alko genuke hau interpretatu. Eta abesti bat euskaratu? Osa, jake blues euskaraz egiten dezuen, esate, hau egingo dut, baina, ez dakit erresa izan daiteken, ze ingelerak berez, hori fonetika, osa, hitz motxak dauzka, fonetiko kire, eta euskeraz zetak, eta horrela, igual ez du laguntzen. Alkoholitzatek egin, hor kontua da lana egitea.
egin behar da, horrek funtzionatzeko. Hori egin behar da lan du. Errexago da ezitea. Claro, zaila da, baina lan egin behar da. Azkenean, inglesa bai daukala fonetikoki erraztasun batzuk, baina honik, bueno, esaldiak, ideiak hartzen, oain badago ikuntzun dut, dola gutxi talde batek egin dula Bob Dylanen abesti batzuk egin zitula beste, ez dakit nork egin zituen itzuli, eta oain hartu dituzte, eta esidia hoiek abesten ere bai. Joder. Osa, badaude gaita. Ez da izango gartzot, Bob Dylanen... Vale. Ze, Bob Dylanen, ez dakitzen, 50. urte brena, eman ziotenean Oskarra, Hori, Xabi Paiak egin ditula itzulpenak entzun lehen honean, da, oin beste talde batek hoiek hartu eta... ez guatzen zinden taldea. Audience taldeak. Bai, ez guatzen, erratian entzun. Bai, eske, gauza asko egin daitezke, baina, klaro, egin behar da, lan ondia, bueno, itzulpenak ez dia hitzak hartu eta jartzea bezik eta... Moldatu inbardia, zentzu bat eukitzeko guretzako ere, bai, ez da? Gartxot hortzako genio bat da, ze bizaldirekin eta bai, Bob Dylanen lan honekin eta, bueno, pandemian zegiten zuen. Batzuk ez ari gustatu bere lana. Hor polemika bat dagolako liburu horrekin, baina esatet pandemian ebai berak ezakit egunero abesti bat gutxien ateatzen zula eta, osea, egunean bertan sortua, eta genia bat horretarako. Bueno, bluesa, fonetika kontuak ezakit zenbateko garrantzia izan dezaken letra bat sortzerako garaian. Guretzako izugarri. Ze, esatek egin leheno, letra bai garrantzitsua da, baina ze soinu lortzen den ahotsarekin abestiaren barruan hori da igual guretzako goendikan da garrantzitsua. Lortu behar dugu, ahotsak funtzionatzea, instrumentu batek bezala. Perkusio instrumento bat, Josuk ere asko jolasten du, ez, da, hor joko ematen, azkenean gutzat, beste kapa bat da, ere soinu aldean, gitarra dago, bomboa, askotan xeikerra gotea beti, eta beste kapatxo bat hor joko emateko. Guai dago hori zeren, euskeraz ez ditut hainbeste talde topatzen hori esaten dutenak. Normalean esan nahi bat transmititu nahi dute, edo sentsazio bat, edo sentimendu bat, horrelako, oso deskriptiboak izan daitezke, edo historia bat kontatu, edo, bueno, baina fonetikarekin, eta hemen izan genuen Jon Gurrutxaga, eta berak esaten zuen, bani ez, bueno, edo keuak irretxea, dudan daukat zeinek esaten zuen, baina berak esaten zuen, ez, agian ez dut ondo egiten, baina berak deskribatu, gauzak sortzen zituen, esaldiak sortzen zituen zerbait transmititzeko. Eta aldiz, balorean baten diot ere bai, ahotsa instrumentu bat bezala erabiltzen dutenak, eta igual, badaudelako taldeak, ezer esan gabe ahotsa erabiltzen dutenak, eta hitzak asmatzen dituztenak, fonetikoki zerbait sortu nahi dutenako. Horaino tortzen zai burura Fantomas, baina ez da precisamente blues, bueno, baina gustatzen zait, ahotsa herramienta bat ezara erabiltzen. Beste modu bat letrak interpretatzeko, nik hainbeste abesti intzun ditut, bueno, nik instrumentala izugarri gustatzen zait, nik naiz abeslari izan, musika gehien entzuten dutena instrumentala da. Eta gero, hainbeste urtetan, eta inglesez nahiko txuku moldatu, ez dut ulertu tutikane, entzuten musikan, osea, musika estatu batu arrantzuten un asko, eta inglesez zan dena, baino, zer ulertzen, baino bai transmititzen ziren soinuak, abesteko moduak, intentzioak, eta hori bai saiatzen naiz beti moldatzen. Gero gaina, puntu hori izugarri hobetzen dezu, o borobitzen dezu, letra gainea. Letrakin asmatzen baldin badezu, ez da? Baina, bueno, bukarakoa. Esan ez du, batzutan ez dezula ulertzen inglesez abesten dian abestiak, eta eskerrak. Ze haude abesti batzuk, jode, ze guapo, eta bakizu zertan. Ojo, zeratik abesten abiteana. Bueno, leheno, estetikan sartu geha, fonetikaren estetika eta bar, sartu behar dugu doproarekin ja. Estetikoki guapoa da, baina soinua ere bai, brutala da, mesez. Aurkeztu herramienta hori favorez. Gitarra da.
Politia. Ez politia, gila esan, bentaja matu oso gaizki joarren, jendia ditza importa. Eta jo bat importa, estetikoki, eta gila esan nahi ere erakarri ziana, hasiera batian, soinua, dakan sonoridadia, eta ze lortu daiteken, gila esan eslaidakin, eta nik uste, hasierako motivazioa, bluesa esan nion Josuri, baina hau deskubritu nian eslaidakin da hoi, ja ziurnakan. Bai sartu itxugola besti batzuk akustikakin, bankeo eta gutxio dira. Bai, ja. Gustatu zaizolako hau, eta... Bai, bestia. Eta eslaida, tubitoa. Bai, hoi da. Atzean daukezun tubitori. Eta, karo, jendeak ez dakiena, esaten, ematen du gitarra akustiko-elektrikoa super guapoa, baina barruan badauka platerantzeko bat, oso fina. Ez kendu. Plater txiki bat, eta horrek emate, berez metalezkoa da, berez sonoria hori daka, baina konotxo bat daka, eta amplifikatu iten du soinu mota hori. Dauka platerantzeko bat, oso fina. Aluminozkoa, usten gehiago besatzen zula. Eta horrekin, bai. Soinua oso berezia. Hau ezagutu nuen, esplikatu zian oso ondo jaudiko taldeki batek, zer zan dobroa, eta nola funtzionatzen du, eta ze soinua. A ver, venga, urrengo abestira pasako gara. Eta dobra beren berezitasun bat, leheno re irekien, eta orain afinatu inbarra sol irekien. Minutu bat behar. Baina ez da igual dobroan gati, baizik eta... Afinazioa. Eslaidan gati, bueno, bai. Eslaidan gati, goia. Esplikatu dezakezu? Bai, eslaidakin normalean, da horrela akorde bat eukitzeko, honekin ezin dezakezu, bueno, teknika askokin bai, baina soka guztiak egin bate jozu batea. Orduan, hori joal izateko, soinu egiten izateko, normalian afinazio irekia esaten dena, eta horrela ja akordea, akorde maior badakazu. Ez berdintasuna, txustangatik ikasi nuen gauza bat, da gitarra normalean, azkenean zejilla jarrita, beste behatzak ere baita batzen dituzu beste traste batzuk, eta hemen ezin da, zejilla dakazu, hori da. Ikasten ditu gauzak. Kasute jozu behintzat, ez? Bainatik, behintzat. Ondo dago. Bueno, bitartean, ze abesti joko duzu? Joko dugu abesti bat izan hona gartzuri, eta da abesti bat, pixka bat, nahi bintzago araztegi rollo folk, ahots ezberdinen, erdi country, estatu bat country rollo hoi, hor badago abesti bat, Brother izan aduna, bola, atetzen diala batzuk hor abesten, ahots askokin, da hola, eta pixka bat, gehiago di joa horruntza, ez da iluna, baina, bueno, bai paisaia ere montatzen duguna hemen da, desertoen ordez, oain jagoaz, izoztuta dagoen eremu batea. Eta garrak eta txurillak, gauza, hola, guztan zaigu, güey. Estuturi ukabilortzak begiak zurituta zelaiak ezin bere izortzi muga hitz guztiak galtzen dira inori ez iristean lorratzik ez galdu dira non da beroa. Itzalen
argia hiltzen denean, jada ezerk ez doakola, mundua lokartua da. Garrasi egin nahiko nuke, zu inguruan dantzatzen, bakarrikan nagoela, onartzea ez zinezkoa zain. Gar argi, gar bakarte, gar zuri. Asto desekin garretan galtzen naiz, bizitzak isgali arte. Eskerrik asko. Paisaia hotz bat eta abar eta pixkat bakardadea esaten zenean. Guk imaginatzen du pertsona bat dagona mundutikan erabat aparte, ez dakigu holokausto bat gertatu deno zer, baina erabat hotza dan leku baten eta bera bakarrik bere buruarekin eta su bat montatzen du eta gau ez dantzan horren ingurun. Holako irudioi eta horrekin dago inda. No, esan dezunean, edo esan zenianean iluntasuna eta bat, esaten, baina gero sartzen diozue kaina gehiago eta esaten, igual ja atera da eguzkia eta ia berra bestegun bat, eta horrekin gelditzen naiz, bueno, izan daiteke dantzan, eta bai. Ez dakit, geroz eta konektatuago gauden mundu hontan, geroz eta bakartiago ez gauden. Eta pixka torti jarraitu nahi nuke, jakinda zertan lan egiten duen. Aitorrek? Kasualidad. Gaur egun adibidez, askotan kritikatu dalako, ez? Oso konektatuta gaude, sare sozial pila bat, eta baina geroz eta bakartiago, eta batez ere gazte pila bat sentitzen direlako oso bakarrik. Batez ere pandemian gazte zirenak harrapatu zituztenean, eta bar. Eta kritika batzuk ere bai jaso ditugu. Noizein, bitan, uste, kartela adimen artifizial batek egin duelako. Bueno, ni nahi nuelako hola egin, ez zitzaidan inspiraziorik etortzen, eta erabiltzen nuen inspirazio iturri bezala, zer ateatzen zaion adimen artifizial bat. Eta Aitor zertan lan egiten du? Kasualidadia, bai, ikerlari jana, bai, informatika ikasin duen, Josu bestela, eta ni, bukatu nunian karrera, zerbait inbartzen, o lan, o zerbait, eta kasualidadia, Itzein duen nire tutoria izan zena, karrera bukaerako proiektua bai nula adimen artifizialen inguruan, eta galdetu nionea zeu gustoko izan duen, eta zerbait edo zeu ondola itxeko, eta zinean komentatu ziren, eta doktora utza daiteko aukera zeola, eta ikerkuntza zentro batean honetan doktora utza daiten adimen artifiziala puro esango gunduken dola batxe, eta bukatu zunean, etorri zen zati zientzian ere modak daude, ez uste, gizarte guztian bezala, eta horrean robotikaren moda sartu zen, eta horrean pixat robotika mundura. Askorentzat agian dena berdina da, ez? Baina, ni orain robotikan dara batzat, dakit 15 urte, 17. Azkenean, robotika
ez dugu imaginatzen automata, baizik eta industriarako behiratua, edo no? Bai, ni gehiago bai, zetik hemen ikerkuntza zentruak, obentzat asko industria o makina herramienta ingurutik sortu dira, orduan ni robotikan nabil, baino bai oso industriara aplikatua. Bai ere gauza pixa berria egiten dira, eta etorkizunean, robotak fabrika batean pertsonen ondoak egongo dira, orduan bai lantzen degula zerbait interakzioa, esan duzuna espizioat, pertsona eta roboten artekoa, edo behintzat nola ikusten hori, eta azken aldian ere proiektutan egoteia psikologoak pixat hori azertzeko, ez? Pertsonentzako, ez? Bai, ikusteko pertsonek nola ikusten duten robot batekin, baina, nahi ere atentzia itzatik gaur egun mugikorrak sartu dira, niretzat robot bat makina bada, mikrobuila beha bezala, glamur gehiokin, baina, bai ikustetela, mugikorrak ere sartu dira gure gizartean, eta guztiz aldatu dute, ez? Komentatu zen bezala, komunikatzeko dugun modua, bizitzeko dugun modua, eta guk ere bizitza parte gehiena mugikor gabe ibili gara, eta guztiz aldatu dute guri ere, ez? Gazten kasua, baina guretzat ere guztiz aldatu da, ez? Komunikatzeko, orduan, nahi ere deigarri egiten zait, zergatik jartzen da beste fokua, o adimen artifizialean, edo robotikan, eta badago beste eredu bat, ez? Gaur egun mugikorrena askoz disruptiboa izan dela, ez? Gure gizartarentzat. Azkenean, aire bat ados nago, zeren ni lanean ere bai badauzkagu robotak, eta azkenean dia beso handi bat bezala, ez pixua eramateko, baina bai pixua daukaten gauza batzuk, alde batetarik bestera mugitzeko efizienteki edo oso espezifikoki, oso milimetrikoak izan daitezkelako. Eta gizon batek hori hartuko balu, edo gizaki batek hartuko balu, seguraski akatsak izango lituzke, eta bar. Baina gustatzen zait zeren mugikorra beti hitz egiten dugu, nola izena dute pertsona dauzkatenean integratuta aparatuak. Zibor. Eta pixkat zibor bihurtzen ari gara. Gure barruan ez dauzkagu, baina hitz egin dezakegu kilometrotara dagoen pertsona batekin, mugikorrarekin. Edo jakin ze pasatzen ari da munduaren beste puntan, mugikorrarekin. Orduan pixkat, gure barruan ez diren gauzak izan arren, hor badago. Azkenean, edo informazio, ez? Edukizak ezu, ez? Wikipedian sartu, eta egozen gauza leno ez genak igun zeo zer, eta momentuan jagiren ezak ezu, ez? Orduan, nahi iruditzen zak. Zatezun bezala, disruptiboa izan da hori, ez? Zibordizatuagoak gaude. Baina, bai, esaten una zan, ez berdintasuna, robotikak azkenean ez du eraginik lan puntual batetatik aratago, ez du gizartean. Alde hortatik, industria, azkenean, diru asko balio robot batek, eta orduan gaur egun ekonomikok ere bideragarritasun bat eduki behar du, eta azkenean, beste gauza da esan desuna, lan batzuk pixo handiakin, ergonomia aldetik, robot batek egitea, ez? Eta pertsonak egitea, berez lan zaila dena, gaur egun planteamentua bai dala, lan errepikakorrak egiteko, eta oso eremu akotatu batean, eta normalean, zu ikusko kaiola batean sartu da, segurtasun aragoa daude, gauza asko daude, orduan, ezakit, aldaketa handiagoa izan da, esan dezun dazuk, chat GPT eta horrelakotan, orzuk erabili izan dezuna kartel bat egiteko, eta horrek bai aldatu du panorama orain, puntualki, baina, ezakit, nola izango da, baina modak daude, eta ziurrazki ementik 4 urtetara, chat GPT erabiliko da gauz batzuk egiteko, eta beste gauz batzutako ez. Agian... A ver, nola ikusten zuen? Zuek biak informatikaria zeate, gainean zu irakaslezea, hor... Lan bideziketan. Hor bauzkazu... Eta ikasleek lanak errepikatuko balituzte, edo horrelako programak erabili etxeko lanak... Kopiatu da, ez da barazo ikan. Izan dugu guk ere... Kontua da, hauek diala, kopiatzen dute, ez dute, ez da bilatu behar nola kopiatu, esati dute, makinetea, venga, ilazu hau. Baina leheno lanek egiten ziren bezala, eta Wikipediako parrafo guzti kopiatu eta jartzen zizkizuten lan batean, eta ez duzun da, zer da. Mierda hau nondik anatea dezu. Zio bakarrik egin dezu, kopiatu eta itxatxin dezu hemen. Oinite dute hori, baino inteligentzia... Azkarra guain dikan. Ez dute ez da bilatu behar, ez? Quiero, no sé qué, eta erderazin espainolez iteu, hobeto, euskeraz oso ondoztu iten, oen dikan, ChatGPT, baina, bueno.
denboa pixkatekin. Eta guretzako, guretzako beste lan bat, bilatzea, jakitea beak sortu du, no ez, baina nahiko azkar ikusten da ez. Ez da nien. Eta, nola ikuste duzu ez? Ikusi daiteke, etapa bat bezala, aber zer datorren eta irakaspen bezala, gaur egun sortuko dituela holako txoke batzuk eta bar, edo, eta non dago kultura edo sorkuntza zeren irudiekin argazkilari eta diseinatzaile asko kexatu dira ChatGPT horrelako adimen artifizialak sortzen dituztenean irudiak dira Googleen dauden irudi guztiak erabiltzen dituztelako. Inspirazio edo eredu bezala. Eta hor daude argazkilariak eta argazkilarien lana eta bar. Orduan, hartzen ari zera funtzionalki nola funtzionatzen duten irudiak edo argiak askotan, argazkiak eta ilustrazioak zu gero sortzeko beste gauza bat. Bueno, mundu guzti horren barruan, zuek informatikari bezala, ze perspektiba duzu? Nik esango dizut, nik laneako teknologia asko dakat inguruan, nire bizitzarako ez teknologia gehiagirik nahi. Ezakit da, nik etxean ez dut rumba bat nahi, nik pasako eterratza. Eta ez zait deigarria egiten, ez dut etxean eduki nahi. Agian da, lanean ikuste ditelako, gauza egunero 8 ordu teknologia inguratuta nagoelako, eta nik niretzako ez dut nahi. Ulartzen dut jendeari deigarria egitea, edo nien naiz pertsona dena hori galdetzeko, zain nik ez dut nahi. Hori... Zure perspektiba jakin nahi nuen, eta interesgarria iruditzen zait. Hor askotek esaten zuten, Silicon Valleyeko mandatariak eta bere aurrak ez dute mugikorrea izatea nahi. Eta jartzen zuten horrela, eta zerbait jakingo dute. Azkenean perspektiba da, eta dik gauzak egitea, esan desuna sorkuntzan aldetik, guk ere logoak eta Javier Rodríguezek egin dizkigu diskena estalak, eta egin dezakeen horietako batekin, baina gondi gehiago gustatzen zait bere estiloa, eta guk ere ideia bota diogu, eta askatasun utzi diogu, orduan hori politia iruditzen zait ere, elkarlan hori, norbaitekin ere konfiantza ematea, eta esatea, intzazu nahizuna, eta... Nik uste gauza gehienekin daitezkela inteligentzia artifizialaren bidez, baita ere laguntza, inteligentzia artifizialen laguntzarekin, baina ez dizute berdina betetzen. Gauza batzuk eskuz egindako lanak bezala, ez da berdina. Zerbait benetan norbaitek hainbeste denbora, hainbeste mimokin egindako zerbait erostea, edo produkto bat, makina batek sortu duna, berez, funtzionalitatea berdina da, baina netzako ez dauka balio bera. Eta uste dut, hori pixkenaka bereizteko gai ez baldin bagea, direktamente ingo dugu den automatikoki, baina bereizteko gai gean bitarten, eta baloratzen dakigun bitarten, horrek eukiko dula, gauzak izek egindako gauzak eukiko dutela bere pixua guendikan. Ze ona, baina ezaki jendearen gehiengoak horrela pentsatzen duen. Hori, ja beste kontua da, nik adibidez gauza batzukin ez dut baloratzen, eta beste batzukin bai. Gandakat, hori gure amak, eta igual ikusi mantelen bat, eta esan, baina eskuz eginda dago, ikusi, ze derra, ze detailek, eta bere imperfekzio hortan ere beraiek hori nola baloratzen duten, horratzen dagoen lana, eta igual, nik ikusi, mantel bada, eta nik ez baloratu, baino badaude beste gauza batzuk, nik bai baloratzen ditu denak, hori denok eukiko dugu gure puntu hori, ez dakit, gure esparru batzuk, gauza batzuk gustatzen ezkiguna egunetan, musikarekin bezala, nik musika elektronikoa, puntu bat arte bai, baina musika puntu organiko bat beti gustatzen zaite egotea, banda bat ikustea, ez dut nahi musika entzun, bakarrik anta behar, nahi egot igual musika zuzenean ere entzun ikusi, ia beroa ere nabaritu, ez da berdina, ez da gauza berdina. Esperientzia ez berdina dira. Era bat ados, horregatik jarraitzen dugu, kontzertu txiki hauek sortzen. Eta, Javier Rodríguez,
Instagramen badago Javier berekin idatzia _ Rodríguez _ bezala. Eta irudi gainean oso ezberdina, ez dauka estilo bat eta orduan dena mugatzen du eta kontratatzen dute hori egiteko, baizik eta gauza ezberdinak egiten ditu. Besteak beste Big Ball Railroad en kartel logotipoa. Gainean 3 logotipo daude, letra bakarrik, hartzarekin, eta, bueno. Eta beste diseinuren bat egin digure, bai, eta... A ber. Eta, bueno, uste, hau ere bai, ez? Hoi, eta... Eta hau. Eta bati Swamp. Hor da ona, nik egin ditun beste EPA, nik egin duen eskuz, baina portada azala, diskaren azala, beak egin ziren Javierrek ere. Eta... Hemen duela hilabete batzuk izan genuen patxuz, eta ze kasualitatea, berak grabatu dizuetela lehenengo 2 sesioak, eta txibatutit, zati nirekin lan egiten du, 3. grabatzekotan zaudetela. Bai, dena beak grabatzen gure. Hori da. Bai, beak grabatu dugu dena, eta egia esan gutzako goza da. Ja esaten genuen, bai, ez da bakarrekan grabatu. Laguntzen digu sortzen ere bai. Osea, berak esaten digu, ez duzu pentsatu hau gehitzea, hau ez eta abestiak ja hartzen dute osotasun handiago bat bere filtrotetik pasatzen dianean. Berak proposatiten dizkigu gauzak, eta gero guk, egia esan, askotan hartu itaitugu, ze gure erosotasun, zona hortatikan, gure eremu hortatikan ateatzea kostaite zaigu. Eta berak pixka tira iten du, eta horrek asko laguntzen dugu. Aldatzen, hobetzen, beste zerbaiten bilaguten. Hemen izan genuen azaroan, barkatu, Antutxuna eta Patxekin, izen horrekin, eta Antutxunak ere bai, parte hartu du, zuen diskan, bateritxo batzu sartzen. Bai, guk normalean grabatzegu, eta gero Patxusek nahi du nahiten du, bere magia egitegu, guk ezakigu, uzten diogu, bere askatasunaka, eta bai izan dela, ikusi dizu ze jotzen duen, eta ze imaginazio hondiaka, orduan guri proposatu izkigu denetik proposatu. Ni hasieran gu hasieran berez hau oso akustikoan egin duen egin. Esan gitarra akustiko batekin, jo, eta punto. Eta lehenengo grabaketa ondoren, ja pixka finkatu genuen perkusia nola. Hasieran atximu bate bezala jotzen genuen fundamento gabe, geho pixka ikasi genuen. Bigarreneko esan ziren, Aitor, pedalera basa, eta nola pedalera. Eta beha zintzen pixka efekto batzukin, eta oan ja, hau gabe ezin dejo. Claro, kontatu behar dugu, ze igual bideokamaran ez da ikusten, hor hanketan baduzula pedalera bat, non... Bueno, bai, bomba jotzeko, baina gero ere, gitarrarentzat ere distortzioa eta efektu batzuk ere sartzen. Claro, ze Josu ikuste dugu bateriaren atzean, baina bomboa jotzen duena, Aitora. Bai, dena oso modu aldrebezean egiten. Ez gauzak, hasi ziren oso simple, hasieran hau bakarrik zegoen perkusio modun, bombo hau, eta geho lokalian, makulukeneko traste guztia zegoen, Josu jutentzan hortikan eta trastiakin agertzen zen. Jotzen, eta orduan hortik hasi ginen pixkat. Ez nintzen esku batekin bakarrik. Ola maraka eta olako gauzak hartuz, baina Aitorrek hartuzun ja, asiratik bomboa. Ja irabazten zeon instrumentu gehiagit, eta zu ez... Bai, geho ikuste zu irabazten. Geho, eta guain dago mokordoa guztia, bete deula gauzaz, eta guain kaja bat ikusietan dagoela libre, eta ez dakit, horri emango joten, zer, zingoten. Bueno, grabaketa bakoitzean, Patxusek beti zerbait xaxatzen gaitzen, esatik ez zute hau iten, txastonaz dugu ekarri, ja azken aldin hori. Gure evoluzioan eragile beha izan da, dudare. Bestela gu izango ginen gu akustika batekin, eta matrak ematen, eta onaino iritsi geha, bere erruz, o bere landari esker, eta nola esan. Tira, adimen artifiziala zitzegitan hasi eta oraingoz ez gea adimen artifizialen esklabu, baina aurrengo abestia uste esklabutzaz dijoala. Bai, hori bai dala gure gatik kanpo dagoen gai bat, baina, irudi hori geneukan, esklabu batzuen, estilo hau blusak daukan kutsi hoi, eta, horko ideia batzuk hartuz, xumeki, zaitu ginen, zerbait irudikatzen.
makurturik dagoen itzalen, une oro da berdina. Egun bat ta beste bat ta beste, ordainik ez, akaso kolpe bat, esperantza da motorra, honek ezin du jarrai, baina ezin etxi gaur ez. Jaiotzeko unetik askatasuna duk soinean, baitzen zaitu zela, ez duzu ezer, salgai zaude, ordainik ez, akaso kolpe bat, esperantza da motorra, honek ezin du jarrai, baina ezin etxi gaur ezin galde, ez irten, euritantak itxoiten, zelai hauetan eguzkipen berde iluna irudikatzen, erraiak sentitzen, aske izatea mesten, begira zer nola ez gaur, amore lur zuri ordain, kolpe esperantza jarraia mai, dena ez, gaur ez, dena ez, gaur ez, gaur. Eskerrik asko. Tira, iritsi da momentua, atera gonbidapenak. Ojo. Eta... A ber, zenbaki ateratzen dezuen, bakoitzak bat hartu. Josu? Nire bai. Zuito bat, hola. Eta atzaren bai azu, perfecto. Ojo, Nik iten dut... Bai, bakoitza bat. Bueno, esan, zenbakiak. Amazazpi. Mikrofonoa. Amazazpi. Eta? 24. 24. 24. Vale. A ver, ez dira errepikatzen, o sea, no podía haber otra. Amazazpi, ¿está? Vale. Izena, favorez? Peio. Aba, Peio. Esagutzen zenituen? Ez. Ez? O sea, etorri zea... Bai. Bueno, es que gustatzen zait etortzea honea. Eta, bueno, beti badakit aukeratuko dut gauza hon bat. Guapo, Esan diote gauzariko. Beraz, esan dit, Lucy, esan dit, jotzen zutela bi tipo blusa eta gaina euskeraz eta hoi, eta, bueno, ni blusalea naiz. Eta, bueno, etorri naiz, eta... Eta kontentu? Bai, harrituta nago, zeren, karo, esaten ari zeate, karo, blues da, ikitu ez izatea eta flamenko abestea bezala, ez? Beltza ez basea, eta gaina ez basea pasatu sufrimentu bat edo zer egiten dute bi tipo txuri,
Eta gazteak, no, blusa egiten, no? Osea, gaina, da musika hilda bezala, rock and roll bezala, ja hilda dago, eta ni txalotxekoa da, vamos, flipante. Eta gaina, karo, beraiek, karo, talde gehien egiten dute blues, bertsioia egiten dute, gehienez. Osea, eske, karo, ja, eta ni ikusi dut blues band pila bat, eta ja gehienak hilda daude. Osea, egia da, ez da, como festival de jazz, etortzen dira ja talde relleno bezala, porque ez daudela ja jotzen dutena jazza o blues festival, eta hoi ez da blues. Eta gaina, beraiek egiten dute, ez da blues tipikoa de pam, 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 pam. Egiten dute delta, Mississippi delta blues bezala, ez? Bai, hortik handa. Saiatzen da. Eta, bueno, ni bazomortu baino, irudiak dauzka pantanuak, eta ezetasuna, eta moskituak, eta kotoia jasotzen beltxak, eta hoi, eta, bueno. Oso ondo, beraientzako galdera. Galdera esaten da, inspirazioa bukatzen zaizunean, bide gurotxea jongo zeate de abrorakin pasto bat egitea. Eta, bueno, igual, akaso txak GPT Ze hona, tio. Kendu behar de mikrofonoa eta bera jarri galdera. Oso ona. Inspirazioa bukatzen zegoen, bukatuko zegoen hon baten, ez? Zuetzea jun bide gurutzea. Bai, eona ez, bidaia inun estatu batuetatik, eta pasa ginen handikan, eta agian azkeneko diskan inspirazio horti dator. Ez postutzen geha, joan norbait gai disfrutatzea. Ikusten dut, adibidez, blues munduan, evoluzioa egitea, adibidez, bera esaten ari dan bezala, elektronika pizkat sartu edo zeo zer, falta dala, osea, no, osea, a ber, blues da blues, no, baina, adibidez, boglog ezagutzen dezue, bueno, pizkat, ez dakit, evoluzio bat, bluesai. Gaur egun da, Gauek esan duten jantzuten duten horrein. Baina gaur egun ikusten dut, ez dezula egiten punteoak. Bakarri rifak, ez? Bai, normalian bai, punteoik da... Ez zait inoiz gustatu, hardcore taletan ere oso gutxi, ez naiz gitar jiru zalea. Eta gaina bigea eta gauzak ere margina dagona iteko. Bueno. Eta bestea zan, 24, ez? Hemen bera, ez? Tramposos! Bueno, venga, izena. Nire izena? Alberto. Eta beraientzako ze galdera egin nahi zenuke? Bueno, gehien bat, txapeladakana, nola izen hau, Ibarguren jaunaren zat. Nire galdera da, hasieran esan du, nola, bere hasieran, bere gazterian, nola hardcore taldetan eta nola ibiltzen zana. Eta, bueno, gaur egun, talde mitiko askok eta 80 markadako jende, oza, talde askok, berriz bueltatu dira, noizko Hanko Berde Feiken buelta bat, edo Noa 1080 ez dakizen bat, noizko hardcore buelta. Nik uste ez dela joko, hola oso... Ez dut faltan botat... Gauz ez jarkoran gatik, zatik egunero entzute, eta bida gehien entzutenena, baina talde kudeak eta bigea, orduan, ensaiatu behar badugu honi bakarri deitu bartza jo. Ez da inorrekin... Praktikotasunagatik honekin bakarri jarri behar eta dos, orduan. Beste lautipokin ados jartzia bain, ez dago nire plan... Ez dago nire planeta. Lotu bilak eta esan inspirazioa bukatzen da nian. Bai. Bueltatu barko naiz. One man hardcore band. Bueno, igual asko aspertzen naizen nian, zeiatuko geha, baina... Bera hemen egonda faltatzen duen horra olentzero bat. Bai. Arazo. Bueno, Mogambon bazen esaldi mitiko batzuk. Eta ez dakit utziko jazun galderaren bat egiten. Bai, naski. A ber, lehen, urrengo abestia zu komposatutako abestia omen da? Komposatu ez. Baina letra bai. Idatzi, igual bai. Larrutik.
Eta nola lan egiten duzu abesti bat idatzi behar duzunean, ez dakit ze inspirazio eskatzen diezun edo jasotzen duzun, zuk letra bat idazteko. Beraiekin, diska bakoitzan abesti baten letra egin dut, beste guztiak Josuren lana izan dira. Baina normalean beraiek abestia pasa diate, orduan abesti horrek eragin ditenadetik melodia eta hautsaren lineare batzutan, etxe berdinan bizi geran ez, bueltak eman izan dizkiogu, baina bai, hortik abiatuta izan da egin dugun bi aldietan bai. Eta tematika jartzen dizute edo zuri iristen zaizuna? Ez, horre, igual ere nabaritzen da pixka batzutan ere harrika da, nahiz dait horrek esan dit. Kostatzen zaiola ulertzea batzutan zerta zain naizen. Bai, saiatzen zera beti, noiz be lagunek edo eskatu izan detenan letraren bat egiteko, beraien gandik gertu egon daiteken zerbait izaten, ez? Eta musika motari edo beraien, ez diozu idatziko beraientzako ez erosua du urrunan zerbait, ez? Baina, badauka zuretik ere, ez? Eta ondo esagutze duzu. Bai, baina, bi dira, ere, bai, bai, zerbait ezagutzen ditut, bai. Urrengo abestia larrutik da, zerren inguruan abesten du? Pixka bat hitz egiten du, ez? Besteen lekuan jartzearen gaitasunaz edo gaitasun esaz, eta, zaurgarri izateaz, ez? Deno daukagula azal bat, larru bat, eta gauzak ikutu ite gutela, eragin ite gutela, markatu ite gaituztela, eta pixka bat horren inguruko abesti bada. Oso ondo. Ez ondo deskribatu dut. Beak bai. Lehen gandu da zeukaten nola deskribatu abestia. Ez dakit hori lana ondo indeten, akaso eta ulertu oraindik abestia, baina. Ez, lasai. Ez, bakoitza badaukalako bere interpretazioa abesti baten letra batzuen inguruan, eta ni daukat mania, bada ezpada ere, ze esagutzen nola jasotzen ditudan ni abestiak, taldekidei eskatzen diet, esaldi batean esateko zer inguruan abesten dute. Ze niri batzutan iritsi zaizkit abesti batzuk esateko, ze guai, ze roi hona, eta kizu zertaz abesten duen. Orduan, hori ez pasatzeko, pixka galdetzen diet, pixka jakiteko zerren inguruan. Eta abesti hau, baina ni hau ez dut konposatu, eta ez zuen sartu nahi bazpada ere, baina hor arrazismoaz, eta gauza batzutat itzen genuen. Azalak. Larrutik da, urrengo abestia, baina juna aurretik, betikoa. Zuek sare sozial batzuk izango dituzue, pixkat saldu zuen proiektua, hau ikusten ari denak igual kontratatu nahi zaituztete, eta, bira. Ez dauzkate diskak bakarrik. Naiz bait ikusten bali maituzue kontzerturen baten, dauzkate super kamisetak. Ni salduko zaituzet. Bai. Venga, esan zuen sare soziala, non jarraitu, non entzun zuen musika. Gure musika hor saretan dago, Big Bob Railroad. Ez dago, hoi jartzen bazu ez da gehiagia agertzen Googleen, erresa da, izena jakin bar da, baina, hor dakagu Bandcampen, YouTubeen, eta oiko saretan, eta gero Facebook eta Instagram eta Facebook erabiltzen dugu, baina, ala nola. Sare sozialak ez dira gure, eta marketinga ez dira gure alderdi fuertena. Nik kudeatzen ditut, eta ez gehiagia sola, egia esateko, baina, hau baitur, berdinan hau. Ordu, nahi bazute, Instagram eta Facebook itartez, behintzak kontzertu haitugunean jartze dugula, eta gero musika eta guztia, grabaketa berriak ditugunean, Bandcampen eta YouTubeen izango dituzute, Spotifyen, barkatu, aztu nintzaitela, orduan, entzungai badago, eta erosgai ere bai. Erosgai ere bai, zedeak ere baitugu, eta kamisetak, eta, bertxean dizine, Javierrekin logoekin eta irudiekin egin izan dugu. Importantzia pixkat ematen diot Bandcampen, pixkat sostengatu nahi balin baitugu gaur gure Euskal Herriko taldeak eta garrantzitsua da. Gustatzen zaizun hori, ordaintza. Pixkat, bakarrik gustatzen zaizun taldeak, ez dituzu denak erosi behar, baina, En fin, gure sare sozialak, zaintzu dira, bilatu www.bikoitz-marrumakulturalak.eus eta hasieran esan duana, telegrama ez dakigu gaur egun jarraitzen duen, edo ez, edo itzali duten eta gero itzuliko dan, bitartean badaukagu WhatsApp kanal bat,
bideo honen edo podcast honen behan aurkituko dituzu sare sozial guztiak, Instagram, Facebook, Twitter orain isa den app hori, eta, bueno, eta gero entzungai eta ikusgai, iVoox, Spotify, eta YouTubeen eta sare sozial, oiko sare sozialetan. Besterik gabe, astera, eskerrak esan ditut, barkatu. Hau dena kudeatu duena soinu aldetik, hor atzan daukagu txusta, meses, txalo, bero, Gaur barran gure gasiosak eta ateatzen, eta ez da koina gasiosa da. Aleix, gure presidentea, meses, alto! Apale! Eskerrik asko ona etorri zaten guztioi, eskerrik asko podcastaren atzean zaudeten guztioi, eta nola ez, eskerrik asko. Eta ni, bueno, Makoki barkatu beti, gaur izlari lanetan eta bideo editatuko duena, eta kartela egin duena, eskerrik asko, eta nola ez, Big Pop Railroad, eskerrik asko. Hola, azkarazko. Eta azkeneko hitza zuentzako utziko ditut, baina urrengo abesti izango larrutik, beraz, agur, eskerrik asko, eta zuena da hitza. Guk eskerrak ematea beste ikanez. Eskerrik asko Makoki, baina ere zuen lanangatik, eta guztua, esperientzia berria, hemen, elkarrizketatxoa, abesti batzuk, eta... Musikatua. Bai. Zer gutxi gehiago, jotzea. Zure azala hainen oso egiten ez aldute sekula zalatzek zimurtzen ez aldu gotzak ere beroak iskali zer duzuen azalak besterik ez ikusteko betiaren baitan bizi nahi izateko ez alduz ez auririk iesaldirik amestu nire larrutik tantak isuriz ekiten diot izkinizuari ukitu batek taztu dezake aserreak biztu nik ala nahi espero gabe. Bilatu zirrikituren bat borratu txomatekin norote zinake
Marruma kulturala.